Gertatu berri den eraso sexistaren aurrean, erasoen aurkako taldeak gaitzespena eta kondena agertzen ditu. Geure herrian, pasaden larun batean, gauean gertatu zena, gogor salatzen dugu. Behin eta berriro esan dugu, eta esaten jarraituko dugu, hau ez dela kasu bakar bat, ez eta gatazka pribatu bat ere, naiz eta erasoa jasan dutenek emakumeak izan. Gizarte osoaren arazoa da hau, emakumei eta gizonei, beren gorputzei, identitateari eta gaitasunei buruzko aurreiritzietan eraikitako sozializazio baten ondorioa. Eta sozializazio molde horrek jarri ditu, hain zuzen ere, emakumea desabantaia egoera bere eskubideak baliatzerakoan. Guztion erantzunkizuna da, erasotzaileek uler dezaten, beren ekintzak ondorioak izango dituztela, eta ez direla zigorrik gabe geratuko. Barakaldoko udalak beharrezko baliabideak eskaini behar ditu emakume guztien eskubideak bermatzeko. Barakaldoko herritar guztien eta talde eta elkarte feministen laguntzaz onik jar daitezen eta kalte ordainak jaso ditzaten. Ahalduntze eta autodefentsa feminista erreibindikatzen ditugu. Horiek baitira gizarte antolaketa heteropatriarkala irautzeko tresnak, zor ditzaketen mekanismo nagusiak. Indarkeria matxistarik gabeko bizitza, bizitzeko eskubidea dugunez, erasorik gabeko barakaldo bat nahi dugu. Eta horretarako, emakumeen erabakitzeko eta ezetz esateko eskubideak bermatu behar ditugu. Baita berdintasun eskubidea, gozatzekoa, ere bizitzaren eremu eta leku guztietan, alegia, etxean, jaietan, kalean eta gauetan. Libre izan nahi dugu, ez ausart, gora emakumeon borro.